Ikusmiran han eta hemen. Zumaiako flixea, Euskadiko mirari naturaletako bat da. Adituek lurraren historia kontatzen duen liburu batekin alderatzen dute. Geoparkearen 13 kilometroko itsaslabarrek Deba eta Zumaia gerrien artean Gipuzkoako kostaldean zehar doaz. San Telmo baseliza marinelen patroiari eskainia da. Ibilbideak Zumaiako goialdean kokatutako baselizaren atzealdean izan dezake abiapuntua. Iberia eta Europaren plaka tektonikoek talka egin zutenean, pixkanaka geruza sedimentario guztiak altxatu eta Pirinioak eta Euskal kostaldea eratu ziren. Argazkilariek eta geologoek neurri berean miresten duten altxor naturala da, eta eszenatoki fotogeniko paregabeak eskaintzen ditu. Ibilaldiaren bukaerara iristean, Santa Catalina ermitatik igaroko gara. Debako egia auzoan dagoena. Erabat babesik gabeko muino leun baten gainean dago. Itsasotik datozen denboraleen aldian aldiko astinduen aurrean. Babesik gabeko gune hori, ordea, talaia bikaina da. Eta bertatik Euskal kostaldearen zati handi bat ikus daiteke. Ibilbidearen azken puntua Debako flix beltzean kokatu daiteke. Erregistro zaharrenak biltzen dituen eremuan, 100 milioi urte arteko fosilak biltzen baititu. Euskal kostaldeko geoparkea. Kontserbatzeko eta bisitatzeko inguru ederra.